Arratsalde on guztioi, euskeraz egingo dut, Jordik esan duen bezala aukera gutxitan edo aukera gutxi izaten ditugu etxe honetan gure hizkuntzetan egiteko eta beraz gaur aukera hori daukagu eta ez dugu alperrik galduko. Esan behar dut plazerra dela niretzako konferentziaren bigarren bloke honetan moderatzailearen papera betetzea. Batez ere autodeterminazioaren aldeko kaukusak lan handia egin duelako, segituan adituek aurkeztuko duten lanak argia ikusi eta etorkizunari begirako tresna erabilgarria izan dadin. Azken aspektu hau niretzako garrantzitsua da, azpimarratzea, kaukuseko kideok ez genuelako nahi goi mailako faktura akademikoa duen lan soil bat enkargatzea, baizik eta Europar Batasunaren egungo ordenamendu juridikoan autodeterminazio eskubidearen egikaritzeari bidea irekiko lioken goi mailako faktura akademikoa duen lantresna bat edukitzea. Autodeterminazio eskubidearen aldeko lan politikoari bidea erakutsi eta erraztuko lukeen tresna eraginkor bat eskuratzea. Niretzako hori da ñabardura importante bat. Bide horretan, gogoratu nahi dut, azkeneko 2 urte hauetan kaukuseko kideok konfabulatu egin ginela Europaren etorkizunari buruzko konferentzian autodeterminazio eskubidea prest egon zedin, eztabaida guztietan, eta lortu genuen herritarrek gehien bozkatutako aportazioen artean bigarren kokatzea ideia hori, ez? Europak behar zuela lurralde gatazkak arautuko lituzkeen tresna juridiko bat, tresna legal bat. Batzarre haietan azpimarratu genuen autodeterminazio eskubidearen arautzea integrazio europarraren proiektuari mesede egitea zela. Estaturik gabeko nazio europarrek berezkoa dutela europar zaletasuna eta Europar herriek beren etorkizuna libreki eta modu legalean erabaki ahal izatea, proiektu europarrak berezkoa duen zutoinetako bat sendotzera datorrela, bakearena hain zuzen. Beraz, gaur, aurkeztera goazen lanak badu bokazio hori ere, estaturik gabeko nazio europarrek lurralde gatazken konponbide baketsua arautu nahi dugu, gure herrien askatasuna helburu, balio demokratikoetan oinarrituz, eta beti ere, herrien Europaren proiektuarekiko konpromisotik. Bagoazen gaur bildu gaituen lanaren aurkezpenera, eta horretarako lehenik eta behin aurkeztuko dizkizuet lana egin duten adituen taldeko kideak. Urrenez urren gurekin ditugu Elisenda Casanas, Edimburgoko Unibertsitateko irakaslea da, eta bere espezialitatea zuzenbide publikoa eta giza eskubideak da.